Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon guztioi, gaurko efemeridea oso da berezia. Gaur pandemiaren urtebetetze eguna da, edo beste modu batera esan da, urtebete daramagu hankazora. Bai, 2020ko martxoaren 11an, Osasunaren Munduko Erakundeak koronavirusa pandemia kontsideratu zitekeela esan zuen. Izan ere, Tedros Adhanom erakundearen zuzendari nagusiaren arabera, Txinatik kanpoko kasuen kopurua 13 aldiz biderkatu zen eta kaltetutako herrialdeen kopurua 3koiztu egin zen. Eta orduz geroztik pandemia hitza ezin dugu burutik kendu. Pentsa, pandemiari buruzko abestiak ere egin dira edo pandemiari eskenetakoak. Casa este destierro, ya no encuentro mi vela en este entierro. No saco los papeles para no perderlos. Eta gaur 10 urte 2011an istripu nuklearra gertatu zela Fukushiman dena lurrikara batekin hasi zen. Japonian inoiz erregistraturiko lurrikararik handienarekin. 9 gradu Richter eskalan izan zituen. Itsasazpiko lurraren mugimenduek 40,5 metroko olatua kaltsatu zituen itsasoan. Uhinek 700 km/h abiada hartu zuten eta beraz oso zaila izan zen erreakzionatzea. Fukushima Daiichi bat zentral nuklearrean prest zeudela uste zuten. Itsasoaren mailatik 10 metro gorago baitzegoen. Lurrikara atzeman bezain laster, lehenengo 3 erreaktoreak automatikoki itzali ziren. Nuklea uzteko prozesua ziurtatzeko denak utzi egin zuenean, diesel sorgailuak piztu ziren. Baina olatuak iritsi ziren. 14 metroko olatuek zentrala jo zuten eta sorgailuak ere itzali egin ziren. Denan berotzen hasi zen kontrolik gabe eta erreaktoretako eraikinak lehertu egin ziren. Erradiazioa poliki joan zen edatzen eta beraz biktimen kalkulu egitea zaila da. Ikerketa baten arabera 1200 pertsona hil ziren eta denera 118.000 herritar kanporatu zituzten euren etxeetatik. 36.000 oraindik ez dira itzuli. Eta jakina honek guztiak, gertakariak aregotu egin zuen nuklearren aurkako mugimendua. Zetan dugu hizkuntza internazionala, kalera danok batera, gure herri puzkau defendatzera. Nuklearik ez, frakinik ez, nuklearik ez, frakinik ez. Eta gaur, martxoak 11, terrorismoaren biktimen Europako eguna da. 2004an sortu zuen eguna Europar Komisioak, Madrilgo martxoak 11ko atentatuen biktimak oroitzeko. Ordura arte Europan izan zen atentaturik larriena izan zen Madrilekoa. Goizeko 8etan aldi berean, 10 lehergailuk eztanda egin zuten 4 trenetan. 182.000 lagunil eta 2.000 inguru zauriturik suertatu ziren. Atentatutik aste batzuetara bertso hauek bota zituen Ekaitz Goikoetxea bertsolariak Zegamako jaialdian. Eta honekin geratuko garagu ondo laburbiltzen baitu guztia. Eguerdi hartan sentitu nintzen ondo ezikta arraro isiltasunaz joan nahi nuen pantalla utzaz arago borondatean Madrilaldeko sendi guztiekin nago bizitzak bizi aro guztiak behar baititu igaro trenbideetan eriorentzat geltokirik ez aldago geltokirik ez aldago.
Gaurko egunaren arira terrorismoaren biktimen partaidetzarako Euskal Kontseiluak biktimen aitortza eta erreparaziorako hainbat neurri biltzen dituen dokumentua aurkeztu du. Eta dokumentua lantzeko 3 urte eman dituzte. Eta gerabilitako indarkeriaren ondorioak aztertu dituzte. Baina GAL, Batallón Basko Espainol edo Grupo Armado Espainol taldeen terrorismoari buruz ere aritu dira. Baina egia zertarako galdetu nahi nuke. Ez gara sartuko terrorismoa zer den eta zer ez eztabaidatzera. Ez gara definizioetan galduko, baina, tira, nere ustetan genero indarkeria bada terrorismoa eta bada pandemia. Eta badaukago albiste bat aipatzeko, atzo aipatu ez genuena. Bota. Italiako apelazio auzitegiak berretsi egin du Milango auzitegi batek 2017an Robinho futbolari brasildarrari jarritako espetxe zigorra. 9 urte, 2013ko urtarrian Milango diskoteka batean neska bat taldean bortxatzeagatik. Badirudi oraingoan ospeak eta diruak ez duela salbatuko. Dicen que da miedo la libertad, no sentirla nunca más miedo me da. Nadie nos dijo que fuese a ser fácil sacarse de dentro los cuentos de un príncipe azul. La luna me dice que puedo ser bruja, ser fea y violenta y matar a algún rey. Baina albistegi eta gertakari ilun gehiago aipatu ditugu, dagoeneko gure entzuleek ere esan digute, aizue ze epiko zaudeten gaur. Tira, martxoaren 11 ez da historia nola onak eda gozoak egiteko eguna kaso. Baina tira, igual musika pixkatekin hau dena goxotuko dugu, ezta? Hoi da, gaur, 100 urte Astor Piazzolla jaio zela. Argentinako Mar de Platan jaio zen, baina 4 urte zituela Piazzolatarrak New Yorkera joan ziren oparotasuna bila. Han pianoa jotzen hasi zen eta jazzaz maitemindu zen. Tangoak ez zion ilusio berezirik egiten. Egun batean Piazzolla txikiak Carlos Gardelekin egin zuen topo. Ordurako bandoneoia jotzen hasia zen, eta Gardelek honakoa esan zion. Handi izatera iritsiko ez gazte, baina tangoa galiziarrek bezala jotzen duk. Nork esango zen garai hartan, Piazzolla tangoaren erreferente handia izango zela. Bere bizitzako azken urteetan, mundu osoko intelektualek, jazzlariek eta rock musikariek euren aitortza eskaini zioten. Eta gaur egun bere herrialdeko historiako musikari garrantzitsuenetakotzat hartzen dute. Aipagarria da tango sinfoniko izeneko genero berri bat sortu zuela. Tangoan musika klasikotik eta jazzetik hartutako harmonia eta erritmo egitura berriak txertatuz, gainera 40 pelikuletarako soinu bandak sortu zituen, hau Azken Tangoa Parisen filmarentzat egindakoa. Musikarekin jarraituko dugu albiste txarrakaztu eta eguna goxatzen jarraitzeko. Badauzkago efemerid gehiago, ezta? Bai, gaurko egunez, Crosby, Still, Nash & Young taldeak bere lehen lana argitaratu zuen, Deja Vu, Teach Your Children Our House edo Woodstock abestiak disko hartakoak dira. We are stars, we are golden, we are Eta ziurrago juriri gustatuko zaiola gaurko egunez jaio ziren Joel eta Benji Maren, Good Charlotte taldeko sortzaileak. Noski gustatu zaidala. Nere bizitzako kontzertu honenetarikoa izan zen Good Charlotten kontzertua. Jarriko diazu abestin bat? Noski.
Goiuriola taparrean dugu, Jana. Akina eta giro honetan asteko moduan gaude, ezta? Bai, ni pres nago saioarekin hasteko. Benetan? Bai, zuez? Ba, gauzat esango dizuet, martxoak 11 ditu gaur, osteguna da, ongi etorri bigarren kafera, asteragoaz. Zuekin Oiana Maritoren agenbe. Kaixo! Eta zuekin ere Goiuri ez izarandia. Arratsaldeon. Eta izketan alizi zuen hau iguazen zuen urbide, gaur bigarren kafeak 160 ditu, bai, 160 bat, 7-0, arratsaldeko 11 minutu martxoak ere 11 ditu gaur, eta gu prest gara bigarren kafea, hasteko ongi etorri guztioi! Non jaio zen Bobby McFerrin Goiuri? Estatu batutan imaginatzat. Bai. Eta esmatu behar den non? Pista, jolazan. Han bagina, Bai? batek zaletasunetik eta besteak lagun koitasunetik, kosmopolitan bat hartzera joango ginateke. New Yorken? Eta zehaztasun gehiago nahi ditut. Manhattanen. Aha! Ona zara! Gaurko egunez jaio zen Manhattanen martxoaren 11an 1950 urtean Bobby McFerrin. Kantu ikaragarrak egin ditu, baina egia da Don't Worry Be Happy hau oso egoki iruditu zaigula gaurko sarrera, lodi eta gertakari zoritxarreko ez beteriko horren ostean, pixka bat oldarte altxatzeko maite dutak polita dakartza guzuek pentsatu zuenak ere. Ain't got no place to lay your head. Somebody came and took your bed. Don't worry, be happy. The landlord say your rent is late. He may have to litigate. Don't worry, be happy. Look at me, I'm happy. Don't worry, be happy. I give you my phone number. When you worry, call me. I make you happy. Don't worry, be happy. Ain't got no cash, ain't got no style. Eta bai, orain kafea prest dugula, eta Bobby McFerrinen Don't Worry Be Happy honekin pena guztiak alde batera utzi ditugula, penak ez, baina tira, bai, gaur aipatu ditu hainbat gertakari, hola lodi xamar, maite duten tarteari heldu beharko diogu.
Bai. Eta hortarako... Hortarako hasiko gara arkakusorekin. Ze beak idatzi du, nik jautzi nizkizuen nere maite dutak. Bai, bat irakurriko dugu. Maite dut asko utzi zizkigun arkakusok. Baina, oitako bat aukeratu dut. Asko gustatu zait. Espero ez duzunean gertatzen diren gauzak. Ze orokorra baino, ze interesgarria. Mola gertatzen diren horiek. Don't worry. Be happy. Don't worry, be happy. Now there. Oiana, eta zure maite duta zein da? Prestatu duzu? Bueno, pentsatu dut ze, eta gaina uste dut justo arkakuxok esandakoarekin ere lotura pixkat izan dezakela. Batzuetan, badaude planak oso antolatuak izaten ditugunak, eta beste batzuk berriz suertatzen direnak, momentuak horra eramaten zaituztenak, eta maite ditut momentu horiek askotan antolatu gabeko plan bat edukiez, eta bapatean sekulako atxalde goxua pasatzen dezuna. Normalean konpainia honean izaten da, baina askotan gertatzen da edo etxetik ateratzeko, jungo naiz, honea, jun behar detelako, baina gero hori nola borobiltzen den, eta igandean olako zerbait gertatu zitzaidan. Alara, oi ama. Ona. Be happy. Nere maite duta da... Diote argi entzulek toma konexioa dugu, Oiana. Hori. Nere maite duta da... Bai, unerro matetek! Maite duta, terraza batean lasai liburu bat irakurtzea. Usted oraintxe agian edo gaur hori egin du. June, zerrilla! Hori ez da egiten. Bueno, bai, egiten da, nire ez da esaten. Gozatu. Nere maite duta baino da maiteko nuke bat. Ara? Eta... Ui, hau berria da. Bai, kontzeptu berria. Maite naua eta maite duta aipatu izan ditugu, baina... Maite nuke. Maite nuke. Bai, maiteko nuke edo, ez? Bai. Zuzenena maiteko nuke izango zen, ez? Maiteko nuke ametsen gordailua. Wow. Ametsen gordailu bat izatea. Bai, alegia. Bai, uste segitan ulertzen dela kontzeptua, ametsen gordailu bat zer den. Duela aste batzuk kontatu nizuen amets oso politiaukin nula asko maite dudan amonarekin, eta oso egiazko ametsa izaten ari zela, eta ura harekin egon nintzela, eta oso ametxe gardena zela, ez? Bueno, hori gordeko nukeen, baina egia da hori itxapen hori ondo gorreta daukadala, baina beste batzutan gertatzen zait, eta sormenarekin lotuta ikaragarri, zerbait amestu, ametxean konturatu, ona dela, zure irizpideti bintzat, eta esnatu eta ezin gogoratu. Eta gaur gauean amestu dut diskaren, zuek badakizu, bigarren diskarekin lanen ari garela, eta bigarren diskaren azkeneko letra faltan dudana, horren zai dena, eta bapatean idatzita zegoela, idatzita nuela, eta letra ezina proposagoa eta egokiagoa, eta olako batean esnatu naiz, eta ez dut topatu. Eta nire buruan ez dago, ez dut. Ez dut uste amets batetik letra oso bat gogoratzeko gai garenik, ez? Eta batutan hori gertatu zait abestiekin. Gainera gertatzen nahi modu zapaltzailean bortitzean, entzuten dezu dena. Soka konponketa eta intuitu dezakezu ze ari den egiten Xabi Zeberio bere biolinarekin, ze ari den Aitor Zorzano bere saxoarek egiten dena, bateriak egiten duen, danaren guztiaren konstiente izateko gaitasuna duzu, eta gero, eta hori gordetzerik balego. Don't worry, don't do it. Be happy. Put a smile on your face. Don't bring everybody down like this. Don't worry. It will soon pass, whatever it is. Don't worry, be happy. Eta Bobby McFerrinen giroan jarraituko dugu, zentzulek bidali dizkigutein bat maite dut, eta maite dut oiei bere tartetxoare eskaini nahi diegu. Adibidez, June Romatetek bidali diguna. Maite dut terraza batean lasai liburu bat irakurtzea. Hain da ona? Hain da simplea, oinarrizkoa hori behar du askotan, ez? Zoriontxizateko ez hori baino askoz gehiago egia esan, eta ze gauza ona.
beste entzule batzuk esan digute esaterako, River Rockek maite du soziadera jun eta lagunentzat arrai eder bat parrillan prestatzea. Ui, antolatuko dugu zeu, Bai. Rock. Bai. River Rock, nun esatezu daola soziade hori, nun dezu elkartea, bai, antolatuko dugu. Gu gustora asko ibiliko gara bertan, ez dago arazorik. Mugitzeko orain Euskal Autonomia Erkidegoan behintzat eta bestelare asmatuko dugu moduren bat. Maite dut gehiago bialdizkigute, ez da? Inigo, gurasoen etxeko komunioko argazkiak begiratzea bezala? Hori, ez dakiten, beste... Eta maite dut eguzki epeletan bazkaltzea. Gugala xasi gara gaur, gero lainotzen joan da, eta nahiko trakesten ari deguna, arratsaleko 4 eta 20 ditugun honetan, hemen gure... Bigarren kafearen laborategia albotan, Tolosan bintzat, badirudila giroak hartu duela, iluntasunerako bidea. Arkakuxok dio, maite dut, ia 2 hilabete ondoren entrenora jun, taldekideak ikusi eta saskibaloiko zapatiak berriz jantzi eta baloia ikutzea. Agian umimo bila etorri beharko da nere bila, baina beno. Bueno, baio ditugu maite dutak, eta baten bat gehiago balin baduzue, kontatzeko aukera baduzue, ze esaterako, Igor Estankona dagoeneko estudion dugu. Igor Estankona, arratsaldeon. Kaixo, zemuz. Gu ondotazu? Zure maite duta prestatu alduzu? Ez? Ez? Improvisatuko dugu. Ze maite duzu? Maite dute goizaldeko 5 Bilbora joan lan apur bat egin, gero sandwich bat batzuk enkargatu, denporaz iritsi, kotxe hartu, trafiko motelik ez aurkitu, Tolosara iritsi, aparkamentua bilatu, ona etorri, eta zuok oraindik, ez dakit, denporaz literatura pizka bat, literaturaren inguruan pizka bat hitz egiteko, ez? Maite duzu beraz 2 astez behin gertatzen zaizkizun ostegunak. Hori da, ostegun zor hauek. Nik ezin dut kontatu nire maite dut. Zure maite dut abinuri? Seko aztutan egon? Ja, kontatu naiz. Ai, barkatu. Bai, isili non. Nahizu peño se jartzea konpontzeko? Ez. Baina isili non esan dut, kontatuko, ez da kontatuko. Ez da egin nola izan da, no? Normalean azkeneko uste dut neria, baina... Gaur gogo asko. Ez gaur oso politia zan. Nire maite duta da, jok esan duen bezala, iluntzen ari da, eta eguna ilundu du, eta haizea atera da, eta gure laborategiko ateraino, haizeak gerezi ondoen ostoak ekarri ditu, eta momentu batean, guain hor daude ostoak, baina momentu batean dantzan ari ziren ostoak, eta oso politia izan da, ze gerezi ondoak oso politiak dira, eta ostoak oso politiak dira baita. Eta egun ilun hontan, xarma pixka bat jarri dio arratsaldeari. Eta poetika pixka bat eman dio gure maite duten taldeari. Eta Igor Estankonarekin poesia hitz egin behar dugu, eta gainera uste dut berriz ere euskal poesiaren etorkizun posible hortaz hitz egin behar dugula, etorkizunera begira jarri behar dugula. Bai, ze orain dela 15 egun gogoratuko zarete, eta bestela entzuterik euki ezutenei esango diegu, poesiaren etorkizun posible batez hitz egin genuen, geure apalean poesiak eduki beharko lituzken bertuteak seinalatu genituen, ari bat itiraka Italo Calvinok Lezione Americane saiakera lanean aipatzen zituen legeretza, rapidita, gaur hasiko gara esatetzatik, zehaztasuna. Eta ohiko moduan, Estankonak dakartzan adibidei, guk hitzak ere jartzen dizkiegu. Esnatu da trikoa abi osto lehorrez egindakoan, eta dakizkien hitz guztiak ekartzen ditu gogora. Gutxi gora bera, aditzak barne, 27 hitz. Eta gero pentsatzen du, amaitu da negua,
Ni trikua naiz. Bi xapelaitz gora da biltza egaletan, marraskilo, zizare, zomorro, arma, igel, zein putzu edo zulotan eskutatzen zarete? Hor dago erreka, hau da nire erresuma, goseak nago. Eta berriro dio, hau da nire erresuma, goseak nago. Marraskilo, zizare, zomorro, arma, igel, zein putzu edo zulotan eskutatzen zarete? Ordea bertan gelditzen da bera ere osto lehor balitz. Artean ez baita eguerdia baino. Lege zar batek galarazi egiten baitizkio eguzkia, zerua eta sapelaitzak. Baina gaua dator, joan dira sapelaitzak eta trikuak, marraskilo, zizare, zomorro, arma, igel, erreka utzi eta mendiaren penditzari ekiten dio. Bere arantzetan seguru nola egon baitzitekeen gerlari bat bere eskutuaz, Espartan edo Korinton. Eta bapatean, zeharkatu egiten du belardiaren eta kamio berriaren arteko muga. Zure eta nire denboran sartzen da pausu bakar batez. Eta nola bere iztegi unibertsala ez den, azkeneko 7.000 uneotan berritu, ez ditu ezagutzen gure automobilaren argiak. Ez da ohartzen bere heriotzaren hurbiltasunaz ere. Esnatu da trikua abi ostole horrez egindakoan. Bernardo Atxaga, 1980. Errepasatzen dugu ahapaldia eta ez dakigu artez zer den hain eder bihurtzen duena. Abi ostole horrez egindakoa. Abia deitzea trikuaren zuloari, edo ostoak oraindik lehor egotea negu umeleko lozorroaren ostean. Beharragorik ez dauka euskal poesiak, etorkizunik edukiko badu, hizkuntza fintzea eta fintzea baino. Fintzea eta fintzea lehen gaia, misterioaren plazeraz goza gaitezen aurrerantzean ere. Horrek bihurtzen du poesia ikusgarri. Horrek ematen dio bizibilita. Landareek edo harriek ez bezala, abereak ikuskor dena ikusteko dauzka begiak buruan. Edo Jos Anton Hartzeren esaldi hartu eta beste modu batera esan da. Euskal inkontzientea zer egiten da, sortu. Edo euskal inkontzienteari kantatzen dioten poemek dute dardarizo egiten euskal hariman. Irudi bisualen garaien behar bada galdera biek dute erantzun bat zentzubietakoa. Baina poesiak badauka indar bat zinemak edo novelak ez daukatena. Hizkuntzak egiten du irudia. Bai surrealismoan, bai erromantikoetan, edo are edoi etxarte eta espresionista guztien obretan, irudien bidez pentsatzen du poetak. Lotu egiten ditu geruzak, gure garaiko kontakizuna eginez koloretan, fasikuluka. Kapaz dena likidotik gaz egoerara pasatzeko eta alderantziz, aipatu dugun edoi etxarteren antzera. Amaia Martinezek egunkari erosi du tren geltokiko kioskoan. Otu zaio, gaixoak kroniko bilakatuko duen sendagaia eman dio psikologoak, eta malerus kroniko egingo duen zaborra idatziko du poetak. Amaia Martinez poeta bat irakurtzen ari da, baina poetaren liburua novela bat da. Ikusi ditugu legeretza, rapidita, esatetza, bizibilita. Aste bi barru errematatuko ditugu guretzat poesiak izan behar lituzkeen ezaugarriak. Italo Calvinori lapurtuak eta gurera ekarriak. Joseba Sarrionaindiak esan zuen aspaldi. Orain, bere leioa besapean daraman idazlea heldu behar da. Norbere gelako leioa tolestu, besapean hartu eta kalera joan nahi nora.
begiratu eta erakutsi nahi duzunaren lekuan destolestu eta leioan zehar ikusi edozein paisaje, edo gizarteko edozein egoera, nahi dena. Eman euskara dela leio hori, leio tolesgarri hori, aldean erabili behar dena. Guk gure leioarekin munduan ibiltzen ikasi behar dugu. Guk ere ikasten dugu, Igor Estankonak dakartzan leioekin munduan ibiltzen, eta bi astez bin bada ere ematen digu, nahikoa ikusteko eta nahikoa arnasteko leio horrek, hurrengo bi astetan poesiaren giro horretan goxo aritzeko. Eskerrik asko, Igor Estankona. Zuei hemen hartzearren. Kaixo, Imanol Ubeda naiz, Donino Errezaldekoa, eskutsik du izenburu gure azken diskoak, eta diskoari izenburua ematen dion kanta aurkeztu nahi dizuet. Iloli Zarralderenak dira hitzak, eta doinua gurea da. Kantak badu, letrak berak badu olako baikortasun bat, postasun bat barruan, eta gu saiatu gara doinuarekin tono horri eusten, ez? Eta besterik ez, gustuko duzuen.
emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Entzulek diote, non da Idoia? Idoia, gaur ez atorri. Galdu egin da. Ez dakigu Idoia non dagoen. Igual kontraprogramazioa egin digu eta aira bea bere zuzeneko bat egiten Twitchen. Ui, espero dugu ez. Baina, zein da kontua? Gure zozketa martxan dugula, eta oraindik ez duela eperik, baina ez du eperik. Ego juri ez dela bronko atatzit. Ez dugu eperik, baina... Aizu, zitxaron ez egon hemen idatziko dut, iristen ari dira, postalak, eta agian kafe makinaren irabazle aukeratzen dugunerako, zuk oraindik ez duzu bidali zurea. Hori da, guk abixatuko dugu tarte batekin, ez dakiz egunetaraino jasotzen ditugunekin egingo dugu lehiaketa. Baina, hor sartu ez pasara, gero ez du balioko, posta sistema atzeratu da, tajuzko tarte bat utziko dugu, baina hortik aurrera, helduko diogu eta iristen ari dira, eta gero eta politagoak, originalagoak, bata beste baino politago, ez da egite. Bida, gaur hau aukeratu dugu erakusteko, Gasteizen 2008ko martxoaren 8an. Egun batzuk behar izan ditu iristeko, baino iritsi da eta begira. Osea, ze marrazki polita. Beak esaten digu, oso kafezalea naiz, baina postalak eta akuarelak ere asko gustatzen zaizkit. Bueno, eta gauza gehiago kontatzen ditu ez dituguna dena kontatuko. Baina begira hemen kafea ze polita indun, eta kafearen arrastak eta ze polita, eta Gasteiztik dator nereak bidali digu, eta sekuloko ilusia egin digu. Eta marrazki ez gain, begira, askar. Baina ze letra polita. Letra polita. Bai. Ez dugu gehiago erakutsiko, bestela irakurri egingo duzu ez jartzen duen, eta sekretitxoak dauzkagu. Baina, ze polita. Lehiaketak geroz eta zaiago... Jartzen ari da, ez da? Jartzen ari da, Bai, ez da erresa. Kompetentzia dago, bai. Beraz, badakizue, zuenak bidaltzeko, bidali bigarren kafea, Rondilla kalea 15, 20.400 postakodea edo kostapodea, Tolosa, Gipuzkoa. Kosta ala kosta bidali zuen posta. Eta entzule batek dio, Aixori Beltzak dio, nola sekretutxoak? Noski, sekretutxoak dauzkago. Eta Junek dio, nik horregon nahi dut. June, etorri. Bizitan etorri nahi zunen. Baina ekarri Madalenak. Baina June hemen dago. Arratxaldeko 5 gutxi zuzenean, bigarren kafea naiz irratiaren sintonian, dio Gorka, kaixo faltan botan hauzue, ezkutuan egon naiz, nik ere juna edo bisitan, bueno, bantolatu beharko dugu, ez dakit, baino berbukinak eta hemen nola kudeatu daitezken, baina... Bai, joango gara antolatzen gainera, dagoeneko esan dute Orioko elkarte batean bisiua jan behar dugula. Zinik esan du, Riberrokak? Riberrokak esan du bere txokoan, eta galdetu digo abernuntzen, eta Arkakusok esan du, Riberrok balin bada, Orion, seguro. Oida. Orion... Earkiongo ginak, Orio asko gustatzen zaigu, Bai. Salseo. Orio asko gustatzen zaigu. Orio egila da.
Eta guk de feriari buruz hitz egin behar dugu jarraian. Oiana Maritorenak esan du, gaur de feriari buruz hitz egin dugu. Hoi da, gaur ostegun arte eszenikoa, de feriari tartetxo txikitxo bat, eskainiko diogu, ezta? Noski. Gure entzulek jakin dezaten de feria da martxoaren 15-etik, 18 Donostian ospatuko den feria bat. Arte eszenikoen feria. Askotan pentsatzen du jendiak agian sektorearentzako eta programatzaileentzat bakarrik den zerbait dela, baina ez da horrela, ikusleak ere gonbidatu nahi dira, ikusle arruntak edo esango genituzken hoiek, beraz, joan dadila jendia antzerkia ikustera, dantza ikustera. Eta orain emango ditugu badatutxo batzuk aurtengo feria honen inguruan. Iazkoa justu koronavirusaren ondorioz egintzan, baina justu orduntxe asteburu hartan amaitu zan dana edo dana hasi zan, hankaz gora lehen esan dugun bezala dana jarri zan, beraz aurtengoan ikuste dut antolatzaientzat ere garrantzitsua izango dela eta programatzaileentzat ere bai. Eta aurten ze ikusteko aukera egongo da, 28 dantza eta antzerki ikuskizun aurkeztuko dira. Naiz eta ostirailean ere hasiera emango zaion beste batekin, Juan Diego Botoren Una noche sin luna lanarekin, eta igandean 14an ere Amakuraia ikusteko aukera izango da, euskaraz. Leku ezberdinetatik etorritako ikuskizunak izango dira, nazioartekoak eta estatukoak, eta euskal lanak ere egongo dira bertan. Eta ikustezazuen zein den aurtengo kartela, ez dakit ikusteko aukera izango dugun orain, baina aurtengo kartela Rebeka Elizegi collage ilustratzaileak egin du. Gainera hemen collagean adituak bihurtu gara, aurreko astean erakutsi genitun gure etxeko lanak. Batzuk bereziki. Eta aurtengo kartela ere collage moduko bat da. Eta berak aipatzen duenez, badator? Badator. Ondo Juri zuhor beti prest. Baina, ea ikusteko aukera daukagun. Azaroak daukagun. Bueno, lasai, konponduko ditugu nola bait, ezta? Bai, segi... Bai, jarraituko dut kontatzen. Gero argazkiarekin batera argazkia azalduko dugu, behar bada jendeak ere ikusi nahiko balu. Bueno, eta hemen izango diren konpainien artean, euskal konpainia batzuk ere egongo dira. Eta hoien artean aurkitzen dira, Tantxaka, Arriaga Antzokiaren ekoizpena, Kukai, La Sala, Let Silhouette, bertako partaidetako bat gurekin izan genuen aspaldi, Martxel. Eta egia da estatu mailako programatzaileak etortzen direla, baita nazioartekoak ere, eta ondorioz euskaraz dagoen eskaintza ez dago. Egia esan, ez dago euskarazko antzezlanen presentziarik. 14ko Amakuraia hau euskaraz izango da, baina egia da programazioa 15ean hasten dela berez. Orduan, bueno, hor egon daiteke, bueno, euskal produkzioentzat edo euskara hutsean lan egiten dutenentzat ez dago hor aukera hori, ez? Ez dakit azter daiteken zerbait den, bai, hausnartu beharreko zerbait da. Bai, segia da, bai, ados, programatzaileak unpoko dira, baina, bueno, egin daitezke ziurazki euskarazko emanaldiak, eta programatzaile horiek, beste modu batera ulertu, edo, bueno, seguru horri, bueltatxo batzuk eman... nik sekretutxo bat kontatu behar dut. Kontatu. Esan dezu 14ean Amakureia dagoela, de feriaren... Bai. Barnean, eta gizozkeneko asteetan ibili garela mugakidei begira oianak planak proposatzen zizkigunean. Guain Euskal Autonomia Erkidegoan behintzat, ez dugu mugari begira egon behar, eta nik erosi ditut sarrerak Amakureia ikustera joteko. Nik ere bai, baina uste dut azkenan izango nezela, Juan? Oi, esken. Nire banoa. Begira. Elkarrekin zoazteala. Together. Mira, together. Together. Txu. Auskera hori, txu. Eta uste dut irratiko jende gehiago ere bat horrela, baina oian ez alin baduzu etorri nahi? Nik nahi bai, asmoa hori zan, baina batzetan lana badakizu asteburutan. Jarri dugu hemen kartela, eta aipatuko dugu ikusten ez duten entzat, oianak esan du bezala collage bada, eta gu oso adituak collageetan, saio honetan guk Maria Romero Laspiurrek ikastaro azkar bat eman zigun, eta dagoeneko, bueno, kolajea da gure disiplina gogokona. Eta hemen daukagu, emakume baten lepoa eta ikusten da kokotxa, lepoa eta pixkat bularraldea. Eta gainetik dauzka 100 zatiak, ez da? Edo zer gehiago. Ondori naiz, ez da? Koloretakoak, bazpare esaten dut, hanka sartuko ote dut. Koloretakoak, moreak, berdeak, txuriak, eta haizu oso polita da, Eta jakin nahi dezu zer den egileak esan duena? Zer esan du?
Begira, berak bere marrazki hau edo collage honen esanaia beretzat hauxe da. Kulturaren eta arte eszenikoen mundurako hain urte krudela igaro ondoren, antzerki mundua errepresentatzen duen pertsonai nagusi bat, ilunpetik azaltzen da eszenara, emakume hau. Espazio guztiari, indarra eta energia berritua emanez. Wow. Zebolilla. Hori da Rebeka Elizegik collage honekin adierazi nahi zuena. Ba, oso politia, baina Oiana, zu hoi kontatzen nahi zinen bitarten, Inigo etzan entzuten nahi, Ez, ez Eta da? Inigo txateatzen nahi zan hemen, Twitcheko txatean gure entzuleekin, eta uste dut, nik ez dut irakurri, baino hitz solteak ikusi ditut, piragua, kroketa, 5 metro, selfie, Bueno, planak egiten dabil, Inigo mesedez, azaldu pixka bat. A ber, gure entzuleak ari direla plana egiten Tolosara etortzeko. Hasi dira, Orioko bisigutik, eta hori ingo dugu, Orion bisigua. Baina norbaitek esan du, ni joaten nintzen ara udan kanpinera, Arkakuxok. Orioko kanpinera. Bai, eta Xuri Beltzak esan Naparrak Gipuzkoako hondartzak lapurtzen, roba playas. Esan dute, a ber, Xuri Beltza, mea playas dala, kontrakoa robasetas izaten da. Tira, eta Xuri Beltzak esan nina izo hondartza zalean, nahiago dut Tolosako errekara arraun egin daitekelako. Esan diot, Xuri Beltza, hemen piraguan ibiliko gana izunen. Tak Oriako kamisetakin, bestela ez dut nahi duzun modun, noski? Eta Jon Lizek esan dio, ni amatagarnara joan nahian nabil. Ui, kroketa batzuk aman jarri diet. Eta Xuri Beltzak esan dio, hauek 20 metro daude, Jon Liz, eta ez, gaizki, 5 metrotara gaude. Eta esan dute Jon Lizek, txelfia eta aterako dut, bigarren kafeko atian. Nahi baduzu elkarrekin joango gara, Ili kafetera, kafe makinean kafe hartzera. Kafe hartzera. Eta hemen hasi diak egi bat, eta kaixo. Inigo kaixoko txateko garaien antzera. Ai ama. Hemen hasi da berriro saltxoa, Saltxeo. Beti da honen. Tira, saltxeo handu dago, baina, Oiana, eten zaitugu, de feriari buruzari ginen, eta gauza ederretazari ginen, ez dut esango ez tenik ederra. Ez bisigua, ez Orio, ez Tolosako ibaia, baina... Bueno, aipatu dugu 28 emanaldi egongo dira, eta hoietariko 12 dantza ikuskizunak izango dira. Eta bereziki dantza ikuskizun hauetan euskal konpainiak egongo dira. Lehen batzuk aipatu ditut, baina bestere materia aipatzearren, Let Silhouette, lehen aipatutakoa, Kukai, Eba Guerrero, Amaia Elizaran, La Sala, eta gainera hauetako asko egun berean eskainiko dituzte, baina 20 minutukoak edo direnez, elkarrekin 3 ikuskizun labur ikusteko aukera ere egongo da. Eta emanaldiak antzoki edo leku ezberdinetan izango dira, Victoria Eugenian, Antzokizarrean, Gaztestenan, klubean, Victoria Eugeniako klubean, Intxaurrondon, Lugaritzen, eta baita Santelmon ere. Eta aurtengoan ere berritasunen bat, badakar de feria honek, eta nik uste dut berritasun horren atzean dagoen pertsonarekin hitz egiteko aukera baldin badugu, berak guk baino askoz ere hobeto azalduko duela egitasmo hau. Zein den, ez dakit dagoeneko hemen dugun, bai? Inigo zer dan? Oiana bai. Kaixo, zer bai Inigo? Ondo. Bai? Bueno, nik ez dut aipatu ere egin zure egitasmoa zein den, nahiago dudalako zuk behar bezala azaltzia, orduan. Konta iguzu, ze egitasmo sortu duzun eta de ferian ere nola txertatu duzuen egitasmo hau? Bueno, nik guk frontoi antzoki virtuala sortu dugu. Oraingoz prototipoa da eta de ferian lehenengo aldiz esklusiban aurkeztuko dugu. Euskal programatzaileei lehenik behin eta gero de feriak ere negozio foroa eta horrelako industriarako eremuetan aurkeztuko dena. Frontoi azken finean da bilaketa bat arte eszenikoen esperientzia askotan magikoa den hori digitalera emateko saiakera. Bai, orduan, bai. Ez zuk jarraitu. Bai, azkenean WebGL, Zoom bezalako bideo deien teknologiak eta barre erabilita, bilatzen ari gara modu bat, hori, bazter berriak bilatzeko, arte eszenikoak ikusi alizateko eta bizitzeko. Azkenean pandemian, ikusi dugu beti ezin gara elkartu, baina badaudela beste modu batzuk elkartzeko eta kasu honetan arte eszenikoak ikusteko. Egon daiteke jendea pentsatzen duena, baina arte eszenikoek duten magia justu hori da, ez? Zuzenean bizi ditugula. Akaso online ez dut horrela biziko. Zer esango zenieke hoiei, edota
Badaki, deferiako antolakuntzako pertsonaren batek era ipatu duela, ez? Neukatxe apusok berak, ez nago, hemen online jaialdiak egiteko. Zer esango zenieke horrela pentsatzen dutenei edo? Bueno, nik uste beti egoten dira horrelako hasierako beldurrak edo, eta gauza da, gu behintzat, proiektua aurrera emateko hasieran ardatzean jarri dugu erabiltzailea, ez? Eta zentzu horretan jendeari galetu diogu. Antzerkia eta dantza ikustea gustatzen zaion jendeari, eta zer da magia egiten dizuena, eta nolako da zuen esperientzia, eta horretatik atea ditugu lau ezaugarri berezkoak, bada zuzentasuna, bestea da erritualtasuna, eta barrez, eta azkenean hori guztia digitalki ere eramatea da gure saiakera. Osa, azkenean ere bilerak online egiten ditugu. Nik zerbezak eta parrak egin eta kotilloak egin ditut kuadriakoekin eta kanpoan ditun lagunekin online. Orduan, hori guztian ikuste jada teknologia badugula. Bilatu behar da modua. Nola egin dezakegu hau, arte eszenikotara egokitzeko. Nik hori izango nuke. Bai. Eta martxoaren 15ean okerrezpanago deferian hor baduzu zure lekutxoa. Kontatu zer den egingo duzuna. Bai, eman diate aukeraz, azkenean frontoien lehen etapa honetan diputazioak eta Donostia Kulturak ere lagundu diate, eta hortaz sareak urtean egiten duen batzarrean 15 minutu izango ditut proiektua pixka bat aurkezteko, eta lehen prototipoan hori esklusiban beraiei irakusteko. Eta hori izango da, Tabakalerako patioan, aurten, bilera itxi bada, eta hortikan aurrera, ziko naiz, J Fuego proiektua erakusten hortikan, eta orain ditugun helburu berriak beteten. Dala finantzazioa, pixkat erakustea, partner berriak sortzea, eta holakoak. Zer espero duzu etorkizunean? Funtzionatuko duela, bai? Bai, nik, hau azkenean olako proiektu azkenean pertsonala dira ere, eta nik pasio batetik hasi eta guztia, eta nik nolabait sinisten dut, bai ala bai, hau orain hilabete batzutan urte bat barru gertatuko dala, arte estetikoak online ikusiko ditugula. Jada ikusten ditut nik ere beste plataforma batzuetan, gertatzen ari da. Nik nahetena da, frontoi hemen Euskal Herrian izateko gure antzoki virtuala, eta bendikan kanpora ere. Nik nire ilusioa hori da. Orduan, agian, hilabete batzutan, orain prototipo den hau merkaturatu izango dugu. Ondo. Eta zure nahi edo desioaren hasiera zein izan zen? Noiz etorri zitzaizun frontoi sortzeko jak hori? Bai, nik uste argi dagoela, antzoki virtuala pizkata zitzen pandemiarekin. Hau txinoek esaten dute, oso startup eta berritzaileentzat erabiltzen den betiko, ez dakit metafora edo da, eta da, txinoek izkibera erabiltzen dutela krisia eta aukerarako. Orduan, azkenan pandemiaren krisia, aukera bada, une bat ere konturatu geana, hori baliabide digital hauek oraindikan ez ditugula asko ikertu arte eszenikoen munduan, eta hor badagoela bide bat. Eta orduan, horraz izan nire txispa hori, eta hortikan eiga gutxinaka metxa pizten. Inigo, aipatu dugu horre sortzen diren erresistentziak eta teknikoki, teknologikoki ere sortuko dira, ezta? Arte eszenikoak virtualki kontatze horretan badago, bai irudi aldetik, bai soinu aldetik, ez? Ohikoa ez den trataera da, normalean Oiana bezalako aktorek ez dute, bai, antzerkian mikrofonorik izan, aretoen akustikaz fio dira, batzutan azken lerroetako ikusleak ez dira, inbeste fio izaten, eta horrek pentsatzen dut ere, erronkak eta erresistentziak sortuko dituela, ez? Bai, guztiz, azkenan, fizikalitate hori digitaltasunara eramatea oso zaila da, eta nolabait ere kasu askotan ikusten ari garen, ateatzen ari diren antzoki virtual berri hauetan, askotan, formatua guztiz aldatu behar izaten da digitalerako, nahiz eta zuzenekoa izan, ez da oholtza baten gainean, baizik eta zoom baten bidez zuzenean, ikusten azkenan, esperientzia ez dela eguneko unean berdina izango, ezin delako, ez delako gauza berdina, baina beste gauza batzutan alderantziz izango bat, adibidez, publikoarekin interakzioa asko zuzenagoa da
horrelako plataformetan, nik ikusten ari naizen ereduetan, bagian antzerkian egin daitekena baino. Orduan, bueno, badago, zinean ere gertatu zen nik uste dut, ez? Igual da kasu berdina, baino, bai, analogikoak duen granoa filmaren eta, bueno, ez bakarrik romantizitatea, baizik da, fisikotasun hori digitalak ez dauka. Eta ez du edukiko. Baino baditu beste gauza batzuk. Beste alde batetik, zinema digitalak erreztu du zinema gintza merkeagoa egin du, eta jende gehiago egin dezake, eta zinan ikusten aldaketa hauek, baituzela bere alde honak, txarrak, eta bai ala bai, esan edetena da, digital hau ez datorrela bestea aldatzea, edo horren ordezko izatea, orduan beste modu bat izango da. Tarteka saiontan aipatu izan dugu, museoak, artelanak eta virtualki ezagutzeko oso egitasmo sendoak daudela. Aipatu izan dugu, adibidez, baleta edota opera ikusteko Royal Opera Houseetik eta beste antzoki onditatik Euskal Herriko hainbat herri eta hiriten ikusten direla zuzenean zinemetan, eta noski ez da berdine, baina egia da bigarren aukera bat sortzen dula beste konsumo batzuk edo beste konsumo mota batzuk egoteko, ez? Eta uste dut, bueno, hortan dagoela frontoi proiektua jarria eta hor duela ardura, ez da? Bai, guztiz. Osa, mai opera player edo uste dala hori operan ezaguna egin dana, eta zinemetan eta jartzen dana, eta bai, horrek, arrakasta asko duaka, gainera baliabide asko, operak baditu berez, baliabide asko beste ekoizun batzuekin konparatuz, baina hori, badaude ere antzoki sala txikiak, badago Madrilen Labadia bat, eta teatro konfinado egiten du igandero, 5 eurotala, eta zoom xume batez, xume esan nahi dut, bueno, zentzortan merkeagoa delako edo maiopera player egiten duna baino, esperientzia oso interesgarriak atatzen dira. Orduan nik uste alde guztietatik daudela aukerak, ez? Zakit pixka juna izen, Hortaz ari ginen, bai. Agurtuko dugu, Inigo Zerdano, jana? Bai, eskerrik asko, Inigo, astelenekoa zer moduz doan, eta, bueno, badakizu hemen tartetxo bat izango duzula, aurrera begira, esan duzun txispita hori pizten bada, ez da, eta gurekin partekatzeko frontoia hau norabidean joan, edo? Bale, eskerrik asko zuei aukera mamatagatik, eta kontatuko dizu eta bertzen muz astelenekoa. Mila esker, izan ondo. Eskerrik asko, aio. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Printzesa eder, printzipe guapo, Mari errauskin edota zapo, naranja erdirik etzazu bila. Esti Marquez badator gurera? Izan behar nun, oioian galetu barrian aber bazekin nozetorren datorren astean. Seguraski jakingo du, ez? Saioa egunero jarraitzen du, saretan hor pendiente dago beti. Bai. Esti Marquez datorrez, datorren astean. Bakarrik edo, norekin edo? Bai, Mikel Marquezekin dator. Aitala badatozkigu. Bai. Baina, Paola Salvador da. Eta egon zen gurean. Eski. Gaitezen agintzen digu, sarritan gure garuna. Eta entzun orain? Izan gaitezke handiz txiki. Olat. Azkarrak edo tuntunak, braketunak, barredunak, erakargarri egiten gaitu gure berezitasunak. Eta hau zein da? Egontzen gurekin, ez da? Sarita. Sara Zurza. Ate bat itxi eta beste bat, zabaltzen da parez pare, lotuta eskatu xuabe, edo nor gabe bizi gintezke.
Hortxe gure martxoko menua ibilbide izan genuen martxoaren 3an. Martxoaren 10ean atzo hain zuzen ere, Aizea Marti hartu izan zen. Urte betetze egunean. Eta Loraldian, Arriagantzokian, bere diskoa orkestu zuen egunean, haze egun puxka tokatu zitzaiena, edo lortu zutena, borrokaren eta lanaren ondoriozkoa, eta hemen izan genituen, bere bi taldekidek lagunduta, kontrabajo eta pianoan. Bueno, datorren asteazkenean, Esti eta Mikel Marquez izango ditugu, eta eurek ere gitarra bat behintzat ekarriko dute, bat edo bi, baina izango ditugu gurean. Martxoaren 24an, Ameba, bagoaz Usurbilgo rock doinuetara, Usurbilgo rock doinu jatorrizkoetatik edan dutenetatik, elkarlanean, ze horre tartean, uste dut agertuko direla Arkara Zotarrak ere, diskoaren ekoizpenean, eukiko dugu horri buruz hitz egiteko aukera Lukenekin, eta Amebako kideak guren izango dira. Eta martxoaren 31an, beste asko maite ditugun eta horrela eskat gaztetan mitifikatu ditugun horietakoak, nik behintzat. Ima Ubeda izango da gurean, Doniño Errez taldeko abeslari eta konposatzailea, urtetan bidertzean ibili ondoren, egizue proiektu berriarekin dabilela, eta martxo zoragarria daukagula horretik. Baina datorren astean entzuten ari zareten hau, Esti Marquez izango da, Mikel Marquezekin batera, bigarren kafearen laborategian. Printzesak eta printzeak askatasuna ematen digu, topikoak birrintzeak, imperfektu sentitzeak, ipuinetan bakarrik daude. Printzesak eta printzeak, ipuinetan bakarrik daude. Printzesak eta printzeak, ipuinetan bakarrik daude. Printzesak eta printzeak. Gelditu makinak. Nork ez du bizitza bizigarriago bat nahi? Nola egin bizitza bizigarri? Inguruneaz ari garenean gizakia honen baitan ikusten aldugu, zergatik tratatzen dugun natura bere parte ez bagina bezala. Xabier Amorizaren Lurra kantuko ez ehortzei gure lurra, gu bai gara lurra bera abesten dugunean, egiten ari algara. Interdependienteak izateaz, naturarekiko menpeko izaera hartzeaz, norbanakotik harago, desazkundeaz, zabal esan da ekofeminismoaz, solasalditxo bat Mirene Begiristainekin. Gure liburu gomendatzaileak barkatuko digu noski. Izan ere, gaur aurre hartuko diogu eta Iñaki Pitxarroman izango dugu gurekin, Aleka Bilduman argitaratutako ez ezagunerako bidaia liburua zizketan. Saiorik ez, pilulari gabe. Ea ze musika gomendiorekin harritzen gaituen gaurkoan, Etxaun Arregik. Hemen dator, gelditu makinaken 9. saioa. Gelditu makinak. Jada entzun gai duzue Gelditu makinakeko azken saioa, gure webgunean eta podcast plataformetan. Lauak ez, 5 eta 5 minutu zuzenean bigarren kafean naiz irratiaren sintonian segituan Oiana Maritorenaren eskutik helduko diogu agendari arte eszenikoen proposamen mordua dauzkagu eta segituan horren ostean Zuhaitz Gurrutxaga izango dugu gurekin. Keep calm and bigarren kafea. Eta espaldiko partez, Euskal Autonomia Erkidegoan behintzat libre mugitzeko aukera izango dugu arte eszenikoen proposamen hauek entzuten ditugunean, eta edonora joateko aukera izango dugu, goiurik zion bezala. Bueno, hori gertatzen ari da, eta aldatzen du, gure agenda
konsumitzeko edo apunteak hartzeko orduan. Bai, guztiz. Orain apunteak iaia goiti bera hartitzak ez du. Bai. Ez Nafarroan gertatzen direnak ez, Baxe Nafarroa Lapurdi eta Zuberoan gertatzen direnak ere ez, baina tira, aukerak zabaldu egiten zezkiguan, iztu egiten dira. Hoxe. Eta gaurtik hasita gainera dauzkagu planako jena. Bai, gaur hemen joan den ostiralean Leidorre ontzan eta Goiur uste du sarrerari gabe geratu zela. Beraz, gaur ere baduzu aukera Andoainera joan nahi baduzu tita baten. Txanogorritxotik 8 6 mutil medio antzezlana bertan izango da, eta larun batean ere musikan egongo da Itziber Garmendia. Nik enituen sarrerak lortu, baina nire lagunek bai, eta asko disfrutatu omen zuten. Bai. Beraz? Gomendagarria, ez? Bai. Eta horrez gain, erradikala ginen, hau asteburura aipatzen dugu eta emanaldi asko izaten ari dira gaur, Ondarroako kofradian arratsaldeko 7etan egongo da, bihar ostirala Santurtzin ordu berean, eta larun batean ere emanaldia dute Meñakan. Baina gaur dagoeneko atxaleko 5 eta 7 minutu diren hontan justu xamar bazabiltzate planak egiteko eta sarrerak erosteko, lasai biharko ere baditugu eta planak. Bai, jakina, asteburu osorako dauzkagu. Sarrerak eratuko diren edo hori beste kontua da. Hoxe, guk proposamenak bota ite ditugu. Gero ja, bilatu inbar da, ja sarrerari baute dagoen. Egongo espalitz ere, arte estenikoentzat ez da txarra, berri hori. Bihar Ameriketako bidaia ikuskizuna Tantxakarena Galdakan egongo da, arratsaldeko 7etan. Matriuska, Iraia Elias eta Mankai Gaztainagarekin, Bermeon, arratsaleko 7etan. Gure gaurko gonbidatua, bihar Bakion izango da 7etan, futbolistok, lana eskaintzen, eta Itziber Garmendia, gaur aipatu dugu Andoainen egongo dela, bere lana, 35 huts, berak idatzitakoa, Zarauzko modelo aretoan arratsaleko 7etan. Eta guk hemen normalean aipatu egiten ditugu aurretik sakonago kontatu ditugunak. Horregatik ez dugu bakoitzean zeren ingurukoa den eta barresaten. Baina estrenaldiak bai, oie pixka bat gehiago aipatzen ditugu. Zehar ez da estrenaldi bat, dantza garaikideko ikuskizun bada, Asier Zabaleta dantzariarena, eta Barakaldon egongo da bihar arratsaleko 7etan, eta bihar beste dantza ikuskizun badago, eta hau bai estrenaldia izango da. Aido proiekten, Enpikado, lan arratsaleko 7etan estrenatuko da, Orereta edo Errenderiko Niesen antzokian. 5 dantzari egongo dira bertan, eta 2 musikari. Eta zuzendaria Iker Arrue izan da. Bere buruaz beste egiteko asmoa duten 4 pertsonek topo egingo dute teilatu batean eta hor sortuko da dantza edo mugimendua. Eta James Rhodes musikari edo pianojole eta idazlearen testuan oinarritutako ikuskizuna izango da. Eta Iñaki Arrue urtetan kanpoan ere bizi izan du da, Alemanian ere ibili da, eta lan handia egiten du sentsibilizazioan Alzheimerra duen jendearekin ere mugimenduaren bidez lanan aritu izan da, eta nik uste dut oso lan interesgarria izango dela, gainera gaia bera ere, gure gizartean oraindik tabua den gai bat da, eta nik uste dut oso ikutu polita emango diola, eta James Rhodesen ez dakit testurik irakurri duzuen, el instrumental liburua edo norbaitek, nik uste dut interesgarria ziur izango dela. Through this world where you guide me, through this pain where you always hold my hand, when I need you, when I don't know what I'm doing with myself, I'm a lost soul, walking through this world like I have some idea, when I don't, and I take on the back. Larun baterako ere proposamen asko leku ezberdinetan. Atzerrian lurra garratz, berri zen egongo da arratsaldeko 7etan. Biz hitza, dantza ikuskizuna, Getxon 7etan. Angela Iparragirreren bertso librea, 7etan Mungian eta igandean berriz Zornotzan arituko dira. O Elirale konpainiarena 7etan Bilbon. Gorria 7etan ere Enkarnazio Elizan Bilbon. Eta esnatu naiz 7etan Eskoriatzean. Guzti hauen gonbidatuak iaia izan ditugu. Beraz, bigarren kafea hor topera dabil, Atzerrian lurra garatzekoak hortxe beraien atzetik gabiltza, beraz, iritsiko dira hauek ere. Atzerritik ona. Bai, hoxe, lanpetuta dabiltza. Eta beste emanaldi bat, luze edo motz, hau berriz 6etan izango da, Mirari Martiarena eta Idoia Torregarai dituena. Bai, hor gainera euskara berdintasuna, genero ikuspegia, eta, hainbat gai jorratzen dira, hilekoa, emakumeen masturbazioa,
menstruazioa, menopausia, beti ere humoretik landuta. Beraz, hor beste proposamena. The way that you are makes me smile like a drunk. It makes me high like a drug. Makes me wanna Eta asteburuarekin amaitzeko iganderako proposamen batzuk. Panpina Erika Olaizolarekin Gasteizko Oien Eder Euskararen etxean egongo da 7:00. Losers, Aitziber Garmendia eta Jon Plazaolarekin igorren 7:00. Porno versus Afrodita edo I Love Gorka Urbizu. Hondarribiko itxas auditoriumean atxaldeko 7:00 eta lehen aipatu dugun Amakuraia Arriaga Antzokiaren lana deferiaren baitan Goiuri bertan izango da eta Inigo ere bai. Eta ni segurazki ez. De feriaren baitan hori Donostian atxaldeko 6:30 okerrezpanago. Zaina ikuskizun luzea da, 140 minutukoa, beraz 6:30. Eta badago beste jaialdi bat, martxotik maiatzera bitarte ospatuko dena, ibilki programa lehen aipatu du Inigoik iparraldera joan, oraingoz ezingo gara joan, eta gainera jaialdi hau, hori, ikuskizun ezberdinak eskiniko dira martxo eta maiatza bitartean, baina zoritxarrez lehenengo biak, bertan bera gelditu dira, martxoaren 9an Tomirix eskaini bartzuen Iñaki Ziarrustak, Iñaki gurekin izan zen joan den astean hemen, eta bertan berak iriki bartzuen programa hau, baina bertan bera gelditu zen, iparraldean Frantziako neurriak daudelako, eta Frantziak asko zen murrizketa gehiago dituelako, eta kultura eta dena geldi dago, eta gaur estreinaldi bat, bihar estreinaldi bat ospatzekoa zen bertan, baina zoritxarrez bertan bera gelditu da. Baina espero dugu aurreran edo etorkizunerako aurre ikusia zeuden emanaldi horiek egitea, eta iparraldean ere euskarazko antzerkiarekin gozatzeko aukera izatea, ze programa honen helburua bereziki hori da. Euskal antzerkiaren bizitasuna eta aniztasuna ezagutzera ematea Ipar Euskal Herrian, eta horretarako 20 emanaldi eskainiko dira, okerrezpanago. Bai. Eta leku ezberdinetan ikuskizun bat, leku batean baino gehiagotan eskiniko da. Baina aurrerago joango gara esaten, zeztakigu aurrera jarraituko duen edo. Azkain Baigorri, Baiona, Bidarte, Donibane Loizune, Hendaia, Maule eta Ziburun behar zuen izan. Bai. Eta oso lan interesgarria gainera proposatutako guztiak, eta estreinaldi hau ere pentsatzen dute goaldera, akaso, hegoaldean egingo dute estreinaldia, ez dakit, baina fuxanaiak bertan daude, eta fuxanaien lanak beti izaten dira interesgarriak eta onak. Hartu beharreko anotazio pila guzti hori, ondo, eta bestela, saioa berriz ere entzuteko aukera baduzu gure plataforma guztietan, baina entzun hau, zer ditzu zuen? Uste dut badugula tarte konkretu baterako abestia. Ea zer dion herriak. Hemen hasi dira saltxeatzen gure entzuleak, gora eta bera, aizan dute, Inigo, kaixoko txateko garaien antzera. Eta hortxe hasi gara. Ez da kafegailuaren irabaltzailearen etxerat joango gara. Karo, zentzu gehiago dauka horrek? Zaitu zate komentatzen kafe hartzera etorriko zatea leonea. Ez. Postala irabazten duenak, kafe makina jasoko du, eta deno jongo geha pertsona horren etxea. Bueno, hori aukera baino, bere etxe ondoan ez du amaukiko. Abertako kroketak. Goiuri aukeratu imarrazu kafea edo kroketak? Kroketak. Hombre, argi dago. Eta Axuri Beltzak esan du, kaixo, hori zen Euskal Tinderra. Eta Axuri Beltza berriro, N ala M, nongoa, adina, eta hortxe bukatzen zen dena. Eta Jon Lizek dio, Arkakuxo salseoi kolaboratzaile astean behin bigarren kafean mesedez. Eta Jon Lizek gehi bat, Axuri Beltza gehi bat. Eta diote, non dago Arkakuxo ikusteko? Bera jaingo du, kontraprogramatzen akaso Arkakuxo zure aukera galdu duzu. Axuri Beltza zigilloak erostera joan da. No, gero egongo gara, besarkada bat denoi, joan eta itzuli da. Espera, Axuri Beltza, zenbat egun damakizkizu postara idazten,
zenbatetan alde indezu postala idazteko, oain zigioak erostera zoazelako, ez dakit nola iritsiko den postal hori ona. Ez dakit kamioi baten edo, Jesus, gizon! Jakinarazi behar diegu gure entzulei berriz ere postal lehiaketa bat dugula martxan, Ili kafe makina eta produktu sorta irabazlearentzat izango dugula, eta erresa dela. Jaso ditugu dagoeneko batzuk, oso ezberdinak euren artean, estilo ezberdinetakoak, batzuk euskuz egindakoak, besteak erositakoak, edo ja postal diren horiek baliatuta, zuen argazkiak baliatuta izan daiteke, kontua da postala bialdi behar duzuela, bigarren kafearen laborategira. Euskal Herrian, Gipuzkoan, Tolosan, 20.000 postakodean, bertara bidali zuen postala, eta guk lehiaketan sartuko dugu. Baloratuko duguna, originaltasuna, edertasuna, testua, kaligrafia, ortografia, kaso denetarik, eta aipatu bezala egingo dugu zuzeneko streaming bat, epaimai hori bildu, eta erabaki hartzen dugun bitartean zuek ikusteko, eta komentarioak egiteko eta luzatzeko. Baina hortarako, postala biali, barda? Eta berandu baino lehen. Naiz irratian, etzaizue gertatzen igual norabaitea deitzen dezue, eta kaixo, bai, nor da, eta naiz irratia naiz, eta hor dago aukera basartzeko bukle batean, naiz irratia naiz, amaiera gabeko bukle batean. Ba, begira, hau ez dugu mikrofonatik kanpo hitz egin, baina egia problema de xente ematen dituela, ze, klaro, hau kaixo aserrasti naiz. Eta hor tarte bat egiten dut naita, naiz irratiko gazetaria. Ze bestela, klaro, zuk dena entonazio berdinara esaten baduzu, hau kaixo egunon, asierrerasti naiz irratiko kazetaria. Esaten du, ez pixkat iztotela edo zarela. Hau euskaldun berria da. Kaixo, asierrerasti naiz irratikoa. Naiz irratikoa. Nik zautzen du tipo bat, deitzen dena I am. Oh, no. Eta hau egia da, ingelesezko klaseetan, what's your name? Eta I am, esaten zen. Eta irakasleak esaten zion, oh my god! A ber, ez dezu ulertu. A ber, igual ez dezu ulertu zu. Nere izena aian. Bai. Asteburuko aria. Larunbat eta igandetan goizeko 8:00 12:00. Naiz irratia. Eta horren bai, gurean Zuhaitz Gurrutxaga. Naiz irratian, bigarren kafea. Zuhaitz Gurrutxaga, San Miguel, Elgoibar. Aktore, aurkezle eta futbolari ohia. 13 urterekin bere pasioa zen futbolean hasteko aukera eman zion Errealak, eta 19 urterekin lehen mailako taldearekin debutatzeko aukera izan zuen Vicente Calderonen. Urtetan futboleko talde ezberdinetan aritu arren, 32 urterekin futbola utzi zuen. Ordurako kultura munduan sartzen hasia zen pixkanaka.
Txikitan, trikititxa ikasten hasi eta holtzara igotzea gustuko ez izan arren, futbolean gero eta gutxiago jokatzen ari zenean, pua hartu eta gitarra ikasteari ekin zion. Akaso berak noizbait esan bezala, foko nahia izan zen horra eraman zuena, baina gustu hartu eta zaletasun bilakatu zen. Horrela, 80ko hamarkadako sprinter baten izena zuen Van Poppel taldea sortu eta 2010ean bere lehen kontzertua eskaini zuen. Musika ez zuen berehalakoan alde batera utzi, eta horrela telebistan egindako lan batzuetan ere musika aldamenean izan du. Hots, tumatxak saioan. Saio horrez gain, beste hainbatetan ere aritu da aurkezle lanetan. Izka-mizkan, edota azken urteetako herri txiki infernu handi saioan, eta asko izaten gara urte berria ere berarekin hasten dugunak. Beste leku batzuen artean, antzerki eskola jaso zituen Zurriola Antzerki Eskolan Jose Rafa Txadoren eskutik, eta profesional gisa antzerki obra ezberdinetan ikusi ahal izan dugu. Hiru, kreditua, konpromisoa eta bar. Lan hauez gain, bakarrizketetan guztiz murgildu da, eta horrela sortu zuen Euskal Herri osoan zehar biran ibili zen futbolisto baten konfidentziak ikuskizuna. Honen onderen etorri da futbolistok, azken aldian txoko ezberdinetan zehar aurkezten ari dena. Bertan, lehen mailan futbolari izan da bizitakoa kontatuko digu. Lehen mailako futbol talde baten aldagela bateko atea irekiko digu, eta baita bere barneko atea ere. Lan umoretsu eta pertsonal honen inguruan erdituko gara gaurkoan berarekin, beste hainbat konturen artean. Ongi etorri bigarren kafeko kafeutxera, Zuhaitz Gurrutxaga. Eskerrik asko, mila esker. Zuhaitz, saio honetan bigarren kafean badugu sekzio bat, kafeutxe izena duena, eta zuek, arte eszenikoetan, murgilduta zabiltzatenok protagonista. Galdera bat egiten du nik, ia beste guztiak oianak egiten ditu. Eta ez da oso galdera serioa. Eta gainera erantzuna badakit. Baina egin beharra daukat horrela egiten dugu beti. Kafe zalea zara, bai, ala ez. Bai, kafe zalea naiz. Vale, estadistiketarako. Onartu barraukagu eskini diegula kafea, eta esan diegula ez goizetan hartzen duela, eta gero ja gutxixiago, ez da? Bai, egunean bat nahikoa da. Bestelareneko astoratuta bitzen ez ni. Bueno, hasieratik hasiko gara pixka bat, baina ez futboletik, bai? Esan du Inigok esan bezala arte eszenikoen tartea dugu eta beraz horra bideratuko dugu batez ere. Aipatu dut musika, hor izan duzu, gitarra, trikitixa, baina antzerkia, nola izan zen antzerkiarekin izan zenuen lehen kontaktura? 2004 urtean, 24 bat urterekin Madrilen bizitzan nintzen urte batez, Rayo Vallecano futbol taldean ari nintzelako, eta denbora libre asko izaten genuen futbolariok, eta pentsaten nuen zerbaitetan apuntatzea. Eta antzerki eskola bat etxetik gertu aurkitu nuen, izan ziteken antzerkia, izan ziteken musika, edo izan ziteken badmintona, baina antzerki eskola bat nuen gertu, eta horregatik han bertan izena eman nuen, eta hura izan zen ere lehen kontaktua, oso amaterra noski. Eta gero, sentitu zenuen bertan, hau gustuko dut eta hemendik saiatuko naiz, edo ez? Ez, egia esan, ez nuen sentitu antzerkiaren deia edo aktore izateren deia, eta gaur egun ere, naiz da orain salto handia eman dudan, gaur egun ere naiz da antzeslan profesionaltan ibiltzeko aukera izan, ez duten ere burua, aktoretzat ikusten. Baina, garai hartan ninduen deitu guztiz. Divertigarria izan zen, baina ez zen izan dei bat aktore mundutik. Esperientzia politia ziur, hori bai. Esperientzia polita eta jendea ezagutzeko aukera, besterik ez. Aipatu dugu, antzerki konpainia ezberdinekin aritu zara, eta bakarrizketetan ere ikusi izan zaitugu. Bakarrizketa hauetan zuk zure egia kontatzen duzu, hortik abiatzen zara. Nola izan zen lehen bakarrizketa horren sorrera? Lehen kontatu zuen bezala musikan ere hasi nintzen garai batean, kontzertuak ematen hasi nintzen, eta Inigo kongi daki, Inigo ere aluan izaten nuelako laguntza handia eskaintzen, eta berak badaki, kantutik kantura letrak asaltzen dituela, esplikatzen dituela, nondik nora zetozen, eta ohartu nintzen jendeak arreta gehiago jartzen ziela kontakizun nahiei kantatzen dituen abesti baino, eta jendeak gainera irri egiten zuela, barre egiten zuela, eta beraz, nonbait pentsatu nuen agian bizkomiko hori edo izan ezakela bakarrizketa bat egiteko,
eta hortik hasi nintzen bakarrizketa bat sortzen, eta pixkanaka gitarra albo batera uzten. Beti esaten da, edo askotan esaten da, umorea ez dela bat ere erraza, ez da? Ez, alere, eta beti biktimatzat gure burua jarri behar dugunez, uste dut ez dela hori asko baloratzen, eta igual jende asko ez dela ohartzen, ez da? Lehen mikrotik kanpora aipatzen izuen, noizbait behin baino gehiagotan nola deitu nauten elkarrizketa baterako esanez, esango dituzuzuk txorrada batzuk, ez, eta hemen argi utzi nahi nuke, gero txisteak onak eta txarra daude, baina txiste bat eraikitzeko, lana eskatzen duela horrek, eta ez dela erreza, eta baloratu beharko litzatekela. Nik bai, deskubritu dut zuaitzi esker, aipatu du berak, ez Popelen garaitatik ezagutzen ginen, oraintxe ikusten ari garen futbolisto baten konfidentziaken dokako estreinuan ere, antxe nintzen eta oztu nere parrak gehiagitxo entzuten direla, horregatik volumen gabeko bideoa sartu dugu, baina urte hauetan nola landu duen bakarrizketak sortzeko, umorea josteko teknika, eta nola ikasi duen teknika hori, ze badago teknika bat horren atzean, eta badago hor Zuaitz Gurutxagak egin duen lan handi bat, ez da zuk zenion bezala, txorrada batzuk esango dituzu. Txorrada horiek neurtuta daude, komentario bakoitzak badu helburu bat, eta badu aurrikuspen bat, badu beranduago gertatuko den zerbait prestatzeko helburua, eta gauza gehiago. Hor lan asko egin duzu hor Zuaitz. Zuk esan bezala futbolisto baten konfidentziak ikusita duzu, eta orain futbolistok ere ikusi duzu, eta badago diferentzia bat, eta diferentzia da, lehenengo aldi hartan soilik anekdota kontatzen dituela. Barreara egiten zuten anekdota ziren, baina lotura ondirik gabe, eta enekin ezer, lanbide hontaz ezer. Nik nire lehen bakarrizketa egin nuenean, segurazki nuen bakarrizketa bakar bat ikusi nire bizitzan. Ez zuzenean, ez telebistaz, ez inun. Beraz, intuizioz anekdota kontatzen dituen, eta feedback hori jasoz, ohartzen nintzen zerk eragiten zuen bar, eta zerk ez. Loturarik ez zegoen, eta oraingo lan hontan, 7 urte pasa dira, 7-8 urte, ikusi ditut bakarrizketalari asko, nola lan egiten duten, eta orain bai saiatzen naiz, anekdota hutsak izan beharrean lotura bat izan dezaten, eta 20. minutuan ere indezakezun zerbaitek 60. estanda egin dezala, eta badago beste lanketa bat, ikasi dualako, edo ohartu naizelako lanbide badela hasteko, bakarrizketalari monologistarena, eta lan bat eskatzen duela, eta konfinamentu, orain dela urtebeteko konfinamentu hortan denbora asko izan nuen, eta han josi nuen guzti hau. Orain ikusten ari garen eta aipatzen ari ginen dokako astapen haietatik, uste dut zerbait mantendu dela, okerez banaiz, eta da Amerikana. Hor bada Amerikana ez dakit turkesa kolorekoa, eta horrek orainik jarraitzen du futbolistoken. Horre jarraitzen du, eta enuen ontarako erosi nuen eskontza baterako. Elgoibarren izan zen eskontza baterako, pentsa atentzioa deitzea nola maite izan dudan beti. Eta gero, ez dakit zuhurra izategatik edo, mantendu dut Amerikana hori, kolore polita duela irutzen zailako, eta hori bai mantendu dut. Dagoeneko badu pixu bat, ja zure irudian eta zure bakarrizketalari, da hitza? Bai, monologista, bakarrizketalari. Fazeta hortan dagoeneko ja oso barneratuta daukagu. Zuaitz Gurutxaga eta bere txaketa turkesa hori. Bai, eta orain hori aldaketa bakarra egin duana da, orain espreski kamiseta bat sortu duala emanaldi hauetarako, futboleko kamiseta bat da, futbolistok eskudoa indiot, ikuskizunaren eskudo bat, futbolaren pixkat simbolo horiek mantenduz, jarraituz, baina Amerikanak hor jarraitzen du, eta esatera ni joan gauza bat, ez da napolita, baina ez tegite, urte guzti hauetan tintori irera. Banekin hortik etorriko zela. Pentsatzen nahi nintzen, zen labadoran ez da sartu behar, ez da noski. Amerikana bat. Ez dut uste. Pentsatzen dut eramango dela. Kotoizkoa balin bada akaso sardaiteke, ez da? Eta gero plantxatu. Kotoizkoa zeintzu dira, merkeak ero garestia. Mota bada, badode batzuk oso kotoizko jertxe baten testura dutenak, gari baten oso modan egon ziren, eta horre, ukalondoetan petatxoak eramantzen zituzen horietakoak, badaude, kotoizkoak ez zirenak petatxoiekin, bazegoen mota bat oso kotoizkoa zena. Saio hontan inork ez zauzke, zuk baino Amerikana gehiago. Nik badauzkat kotoizkoak, baino ez ditut inoiz labadoran sartu. Esango nuke sardaitekela algo dizkoa, baino ez da seguro. Nik esango dizut, Amerikana bat sartu dut, azken lehen kanpaiak aipatu ditugu, ero urtezarreko kanpaiak, eta azkenengo kanpaietako arropa, erosi nuen, hau da, jantzin induten jantzitegian, eta aprobetxatuz nire taiakoa zela, eta ez nuela olako trajerik, erosi nuen, sartu nuen labadoran, eta nire lenguzu txikiantzatu hain balio. Niretzatez.
Bakarrizketalari ez da horretariko euskal hiztegian agertzen, Eta ze agertzen da? Ez errez. Elujarren bakarrizketari. Bakarrizketari. Pentsa ez ezaguna den lanbide hau Euskal Herrian zoikoa izan den edo jende gutxi aritu den hontan izenik ere ez dagoela. Garrantzitsua da izatea, ze uste tarteka aipatu dugula saio hontan izenak imaginarioak sortzeko hizkuntzak imaginarioak sortzeko garrantzia duela eta gauze izenak jartzearen atzean badagoela oso atzera begira gure nortasunean txertatuta dagoen zerbait, hori Juan Ignacio Artxuaga lagun eta antropologoak eta kontatu izan digu saio hontan, eta uste dut garrantzitsua dela euskaldunok bakarrizketari hitza eta ofizio horri dagokion izena jartzea. Ondo inigo. Juri eta bien elkarlan izan da, nik zutoinera jodut eta... Aipatu ditugu zuaitz aldaketak lehenengo bakarrizketanetatik bigarrenera, eta presio aldetik, sentitu alduzu presioa lehenengoaren arrakastaren ondoren edo, sentitu zenuenaren ondoren, orain bigarrenarekin nator, ea nola hartzen duen jendeak hau ere. Ustute jendeak nola hartu baino gehiago presioan ere buruari jarri doala, lehen esan bezala lanbidea ezagutu doalako eta exigentzia maila igo dudalako nire baitan, esan bezala lehen bakarrizketa hartan anekdota hutsak ziren, bata bestaren atzetik, kronologikoki kontatuak eta ordena horregatik zuten horrela, eta orain nire buruari exigitu diot zertxo bai gehiago, eta horregatik gehiago sufritzen dut baita ere. Gauzak ondo da zenean eta irri egiten dutenean posik, baina zerbaitek espadu funtzionatzen etxera daramat gero. Tell me what you're feeling. Gainera aktorei ere askotan gertatzen zaigu holtzaren gainean egon zuk orain esan duzuna, etxera eramaten duzu, batzuetan momentu konkretu batzuetan barre egiten du jendeak, beste batzuetan ez, eta gauza horiek aldatu egiten direnean, holtza gainean dagoen horrek ere sentitu iten ditu, ez? Bai, noski. Eta kasu honetan, antzerki aktorea aipatu duzu, ni orain ustartzen ari naiz bakarrizketa eta antzeslan bat, eta alere esan behar dut bakarrizketa hain pertsonala denean, erantzunkizun maila ere asko diferentzia handikoa dela eta antzeslaneko esaldiak edo antzeslaneko jokamoldeak ez dituta inbeste etxera eramaten gero eta ez dizkioten beste buelta ematen, baina bakarrizketakoak hain pertsonala direnez eta bai, esan hor etxera daramatzazu bai. If you don't by now, I'll get through these chains somehow. Sorpresita daukagula. Sorpresita daukau. Jakin behar duzu aiz Gurrutxagak saiontan egiten dugula alako artestenikoen protagonisten arteko lotura bat. Alegia, batak besterik galderak egiten dizkiozue, baina ez dira usazko galderak jakiten duzue, galdera egin aurretik nori egin behar diozuen galdera, eta Iñaki Ziarrusta izan genuen joan den astean gonbidatu, eta hark utzi du zuretzate galdera bat, eta erantzen marko duzu. Hau paso haitz, ez dugu alkarre zaututen, baina bai ikusi zaitut Erritzik Inferno handi saioan, edo urra honditan egindako alkarrizketan bai, zirraragarria izan zena, por cierto. Nire ez jakintasunetik ezagutzen dudan zure ibilbidea ikusita, imaginetan dut hainbat ikasbide atera dozula zure bizta zehar, beste hainbat pertsonak moduen, ez? Baina ikasbide aretatik guztietatik bat nabarmendu beharko bazen du, zuretzako zure bizitzan importantena izan dana azpimarratu beharko bazen du, zein izango litzateke? Eskerrik asko eta ondo segi. Uste dut azken bakarrizketa honetan zabaldu ero luzatu nahi duan mezua dela, eta norbere buruari barre egitearen importantziaz, eta ez da topiko bat, benetan sufrimentua gutxitzeko era onena iruditzen zait, zure sufrimentuei, zure beldurrei, zure keskei, zure porrotei irri egitea, zer horrek, eta era hortan haiek sortutako sufrimentua gutxitzea. Hori aspalditik ikasitako gauza bat da, orain goltzara eraman dezakedana, baina egunerokoan egiten saiatzen naizena. Futbolisto baten
izenburua joan zait, konfidentziak eta futbolistoken artean aipatu ditugu alde batzuk, sortze prozesuari dagokionez, atzean dagoen estrategiari edo bakar hizketak sortzeko teknikari dagokionez, baina zeu agertzearen ikuspegitik ere, bada alde nabarmena, anekdota eta barra eragiten zuen zerbaitetik, anekdota eta barra eragiten duen zerbait, baina ikuslea unkitu ere egin dezaken zerbaitera, eta akaso zuaitzik auskorrena ere holtza gainean erakusten duen batera, ez? Bai, eta hasieratik, badakit, tarte batez ari zara justu, bakarrizketako tarte batetaz batez ere, pixka dramatikoagoa dena, eta lehenengo egunetik gaur arte beti dudak ditudana holtzara igota ea kontatu behar duan, ala ez. Jendea irri egitera doa, eta batean 20 minutu daude, inork ez duena irri egiten, eta beste nonbaitera eramaten dut publikoa, eta askotan duda dutea jendeak horra joan nahi duen, ala ez. Hala ere, igotzen izan bakoitzean egiten dut, duda izan arren, egiten dut eta kontatzen dut, eta bai, zerbait, beste guztiare pertsonala da, baina pertsonalagoa, barrukoagoa da, futbolistok izena, azkenengo izki horiek tok, trastorno obsesibo-kompulsibo gazteleraz esan nahi dute, nire baitan pairatu dudan gaitz bat, eta pairatzen dudana oraindik ere, eta hortaz ari naiz batez ere, edo depresioaz, edo antxetateaz, eta askotan esan bezala, duda hori. Ea jendeak bidai hori egin nahi duen ala ez, baina gero entzuten duanean jende bati lagundu diola hori entzuteak, eta mezu desente izan ditut arazo bera duten jendearenak laguntza eske edo behintzat nirekin hitz egin nahi luketela hortaz, uste ja horrek dudak kentzen dituela. Ikuslearentzako exigenteagoa da, bertan eseri eta barre egin bai, baina barne hausnarketa bat ere sortzen duelako, behartzen duelako, ez? Eta hor, empatia sortu ala ez, erosoago sentituko da ikuslentzule hori, ez? Bai, eta asko zerrazago litzateke niretzat, 20 minutu horiek kendu, bakarrizketari 20 minutu kendu, lan aldetik ere errezago niretzat, ordu terdi beharrean ordu tamarrekin, soilik anekdota barregarria kontatu, eta errezago litzake, baina lehen aipatu dugun nire buruari sartu dioan exigentzia maila horrek edo bultzatu nau zerbait gehiago eskaini nahi izatera. Eta bai, uste dut pixkat exigenteago dela ikuslearentzat tarte hortan arreta jartzea eta empatia sentitzea. Eta esatea, 20 minutuz igual ez dut irri egingo, eta ea ze kontatzen duen gizon honek. Hau izaten zuen Zuaiz Gurrutxagak bakarrizketa horretik erlaxatu eta fokoa jartzeko kantuetako bat, Boni Berren disko honek zoratu zuen Zuaiz Gurrutxaga, futbolistoken aurretik oraindik izaten da nahi berrentzate tokia edo beste playlist batzuk osatu dituzu dagoeneko. Iber da? Ez da Iber? Ez que pentsatu dugu, jurik zuzenduko dit. Iber. Bon Iber. Iber... Aukeratu bat, edo Bon Iber edo Bona Iber, baina biak erabili jezu. Autozuzenketa egin dut. Vale. Ez Bon Iber. Bon Iber, haizki zuzen dut. Bakizu noiz utzi nion pixkate playlistetik, entzutari noiz utzi nion inigo, Banpopel talderekin zuketanik guk bertsi bat egin genuen, bertsio bat eta kontzertu batean dokan eman eta kritikak ez ziren batera onak. Gobertzen iz, nork egin zigun kritika gainera? Bai, bueno. Davidxin gorospe bateria joleak. Gaio, dena ondo. Bai, ez zait gustatu bat ere bertsio hori. Bai, dena de puta madre, baina bertsio hori. Eta antxe ginean Zuaiz eta biok falsetean tematuta. Bai. Hornon baita beste genuen. Aizu, inguru nolako pertsona zintzok eukitzea, ez da guazki, Ez. Bueno, sincerizidioa ere delintua izan behar luke zenbait kasutan. Noizbait hau esan duzu, egon nahiko zenuken azken lekua futbol zelai badela. Futbol zelaiak edo futbolak eman dizula, baina kendu ere bai, kasu honetan osasuna. Oholtzak zer ematen dio Zuaitzi? Bi mundu desberdin dira niretzat, nire lekua daudela uste dut, oholtza dela eta ez futbol zelai bat, han 15 urte pasatu baitut ere, edo gehiago. Futbol zelaian ateratzen nintzen utxez egitera, beldurrez, eta oholtzan ateratzen naiz irabaztera. Diferentzia hori da. Askoz konfiantza gehiago dut nigan, oholtza gainean, futbol zelai baten neukana baino.
beraz askoz gehiago gozatzen dut orain, eta horregatik, orain futbol zelai bat ikusten duan bakoitzean, bai, benetan azken lekua egon nahi nukena han barruan da futbolean jokatzen, bai. Telebistara ere jauzi pixkat egin nahi dut, bai? Herri txiki infernuan diren inguruan aipatu duzu noizbait, zuretzat ere terapia moduko bat izan dela, bertan egin ahal izan dituzulako agian bizitza errealean egingotzen dituzkeen gauzak, ez? Ez dakit antzerkiak ere hori egiteko aukera manote dizun, eta terapia izan ote daiteken, bai zuretzat, edo baita lehen aipatu duzu bezala ikusleentzat ere edo lagungarri. Antzerkiak berak agian esain beste azkenean esan behar dituen esaldiak oso mugatua dira, eta hauek dira esan behar direnek, eta puntu ez dago askatasun handirik, bakarrizketan askatasun gehiago dago, eta niretzat baliogarriago, eta telebistan herri txiki infernu handin, bai egia da bizi bat ausartzez naizena kanpoan bizitzen. Inigok ongi zautzen hau, eta lehen trastorno obsesibo kompulsiboa aipatu badut, gaitz hori duen norbait beldurrez bizi da momentu oroz, alerta, alarma egoeran, eta herri txiki infernu handin kamera pizten denean dena ahazten dut, eta beraz, txakur bat ukituko dut, edo zezen baten aurrean jarri, edo bizikletan goitibera joan, edo goitiberan, edo zer nahi, edo eskua zikindu, edo bizitza normalean ausartzez naizen gauzak egiten ditutan, kamera pizten den momentuan arrotu egiten naiz. Nire amak ikusten duenean, nire amak asko hobekin ezautzen hauen pertsona izanik, asko harritzen da egiten dituan gauzak ze bizitza realean ez nituzke sekula egingo, sekula. Egira. Hemen ari gara bakarkakoaz, bakarizketari paperaz, baina antzerki munduan murgildu zara zuait beste lankide batzuen babes horretan. Ez dakit horrek kentzean ote dion oholtzari zuramak zugan ikusten duen beldurra gainditzeko gaitasun hori, alegia zerbait erresagoa gertatzen ote zaizun, edo interakzio horretan ere beldurroiek berdin jarraitzen duten. Antzesla batekin nabil, orain izena du konpromisoa. Bai, hemen aipatu izan dugu. Bai, konpromisoa eta Ramon Agirre eta Joseba Paulasa ditut lagun. Eta, sincerizidioa aipatu dugu lehen. Aitortuko dut, entxeguak ez direla errazak izan niretzat. Etxera itzultzen nintzen entxegu bakoitzetik, pentsatzen nuen, ze txarra naizen, aktore bezala, nire buruari izaten nuen azken aldia da, bai ez esaten dio dana olako proiektu bati, eta utzi oso lekua benetako aktore bati. Hala pentsatzen nuen, hauen alboan, bi hauek 30 urte daramatzate ogibidean, eta ikusten dituen entxegutan, konfiantza handiakin beraien buruan, da nik ez nekin esaldi bakoitzan nola esan behar nuen, nola ez, intuizioz jokatzen nuen, eta enitzen bat ere eroso sentitu entxegutan, nahiz eta beraiek oso ongi nizain du, eta hori pentsatzen nuen etxera joandakoan, azken aldia da. Baina gero, aurre estrenaldi iritsi zen, eta gauza bat hartu nintzen, nik publikoa behar dudala. Publikoaren feedbacka behar dut. Eta ano hartzen nintzen, esaldia horrela esan da, barra itien du jendeak, edo ez, zer aldatu behar da, bakarrizketan gauza bera da, eta herri txiki infernuan dinere bai, ze zorionez, gure elkarrizketak frontoietan, herrietan erakusten ditugu, eta feedbacka oso zuzena da. Telebistan hori ezinezkoa da, beste edozein saiotan, eta programa hontan bai. Beraz, intuizioak eta feedback horrek laguntzen diate segurtasuna ematen nire buruari, baina, esan bezala entxegutan, uste nuen, Euskal Herriko aktore txarrena nintzela. Oraindik ere, ez dut pentsatzen. Onena zarenik, baina hor bidean zabiltza. Baina, behintzat orain, lan duin bat egiten ari nizela uste dut, eta gu ikustera datorren norbaitek uste dut ez duela esango, ze txarra den izan jo. Ez dituzu ondoan bibide lagun makal jarri, edo batuak ez dizkizu jarri, Joseba Paulaza eta Ramon Agirre, baina Joseba Paulazarekin aritutakoa bazinen lehenago ere, eta hori da kredituan, eta antzerki gintzan aritutakoa zinen. Galdetu behar nizun, sentitu duzu, ez dakit publikoa, gizartean kontzeptu, jendartean kontzeptu etereo da gaur egunez, eta sareak hor daude, eta gauz asko, eta iritzi ematearean askea zaigu, klasismo puntu bat, bakarrizketan aritzea,
bueno, bakarrizketan da bilau, eta ja, antzerkian, apaola zan ondoan, tira, badirudi beste zerbaitetan zabiltzala. Badago klasismo puntu bat arte estenikoen giro hortan ere? Enuen pentsatu hortan, baina hitzaiten ari zinenean baiezkoa esateko gogoa ematen dit, eta baietz esango izut, ze bai egia da, umorea, bietan umorea jorratzen da, bi antzeslanetan, eta bakarrizketara antzeslan bat da. Eta egia da, ez dela baloratzen humorista hainbeste, eta bai antzeslana, ez da antzerkia, eta bueno, gero emaitza ikustera joan ezkero, eta lana begiratu ezkero, bietan dago lana handia, eta, bueno, bai, nola esan duzu, klasismoa? Klasismoa? Bai, badago, zuzenean, bai, badago. Gauza askori izenak ari gare jartzen gaur. When you came to me with your bad dreams and your fears, was here that I see. Bueno, eta laiztera gurtzen joan marko dugu zuaiz Gurrutxaga, arratsaleko 6ak hor bueltan ditugulako, baina ez dakit oian oraindik galderaren bat badugun hortxe egiteke. Bai, nikingo nizkioke gustera beste batzuk. Pixka luza gaitezke oraindik, badako martena. Bueno, futbolistokekin oraindik bueltaka ibiliko zara, leku ezberdinetan ikusteko aukera izango du jendeak, baina dago hor zuaitzen buruan 3. bat sortzeko aukera, 3. bakarrizketa bat. Bai, nahi nuke trilogia bat osatu. Futbolista baten konfidentziak hartan, futbola sari ginen ari nintzen soilik. Bigarren honetan ere futbola da, baina trastorno obsesibo-kompulsiboa sartzen dut. Nahi nuen sartu zeharka, ikusi jendearen erantzuna nolakoa den, eta 3. bai nahi nuke guztiz, ero bentsaten eina handi batean trastornontaz izan dadin, eta buruko osasun mentalaz esan dezagun, nahi nuke. Beraz, 3. bat egiteko gogoa badaukat, eta egingo dut, uste dut. Lehen esan duzu aitzek, lehen bakarrizketa hartan, ez zuela akaso bakarrizketaririk ikusi inoiz edo gutxi. Bigarren kontarako lan asko egin du. Eta tartean izan dira oso referente izan dituzun batzuk, atzerrikoak ere, ez dakit hizkuntzarekin borrokatuko zenuen, segun nongoak ziren, baina behintzat badaude gauza batzuk harrapatzeko modukoak, eta hori izan dituzu, ez? Atzerritik ere, aztertzeko moduko batzuk, ez? Bai, orain izena esan daiteke, ez da? Netflix esan daiteke, ez da? Bai. Esango zenuten. Hemen barra biltzen gara, HBO, Netflix, Prime, ez dakize. Bueno, bai, Netflix bezalako lekutan badaude bakarrizketalari o bakarrizketari asko atzerrikoak eta nik inglesa ez dut menperatzen zoritxarrez, baina, azpitituluak badaude gazteleraz eta horri esker bakarrizketari asko ikusteko aukera izan dut, atzerrikoak gehienak eta haiengandik ofizioa pixkatik hasi ere bai. Aipatzearren, ez dakit jendeak ezagutuko dituen, berdin du, baina aholkatzen dut ikustea, Dave Chappelle izeneko gizon bat, estatu batuarra, batez ere gizon hau aipatuko nuke, benetan ona da, nik uste honena, nire iritziz. Goiurik fitxa dut azokan. Bai, zure iritziz eta askoren iritziz, behintzat estatu batutan bada erreferentea Dave Chappelle. Bai. Oiana gustorago, gehiago nahi du. Ez, bihar bertan Bakion, esan dugu lehen agendan emanaldia izango duzula, eta ni nahiko nukezuk gonbidapen bat bidaltzea entzulei, bai bihar bertaratzeko, futbolistok ikustera, konpromisorentzat ere nahi baduzu, baina agian gehiago futbolistokentzat eta aurrera begira. Futbola gustatzen zaiona, joan dadila eta ez zaiona gustatzen ere baiz. Futbola sari naiz, baina, sekretu txiki bat esango, nire futbola ez zait bat ere interesatzen momentu honetan. Bat ere, ez dut jarraitzen futbola, ez dut hau esaten ez arrokeriz, ez despektiboki. Beste gauzo batzuk interesatzen zaizkit gehiago momentu honetan. Beraz, futbola sari ba naiz ere, normalki entzute ez diren gauzetaz ari naiz. Benetan aldagela barruan segertatzen den, benetan futbolari baten buruan segertatzen den, kaleratzen zaituztenean partidu baten, edo gol bat zure batean sartu, benetan, ez politikoki zuzena izan da esaten diren esaldiak, baizik, benetan zure barruan zer pasatzen den. Beraz, guzti hortaz interesik luken norbait balego, Bakion edo igandean San Adrianen, etor dadila eta irri egiteko aukera izango du segurazki. Ez dakit garai hartako indie musikak meseda ondirik egin zigun, baina Zuaiz Gurrutxaga eta biok elkar ezagutu genuen futbolaren aitzakian. Nik kirol kazetari, futbol kazetari amorratu paperean, bera ordurako futbolari oraindik izango zinen. Bai, pentsatzen. Eta elkarrizketa baterako
deitu, elkar ezagutu genuen, gero etorri ziren musika abenturaiek, eta pentsa nango den biok oraintxe. Izan ba denboran. Non egin zenian elkarrezketa ora? Esango nuke... Sagarrotegi batean. Igaran bertan. Lekuan da aukeratu batean. Txinparta sagarrotegi izango zen. Sagarotegi batean. Eta ondo faldu genia gaina. Oso ondo. Eta pentsa, non garen hementxe futbol partidu bat ez da izan ba denboran ez dugula ikusi bilok. Ez elkarrekin ez bakoitza bere kauz. Bueno, orain finala datorre kopako finala, hori bai ikusiko dugu. Kaso irratian kontatzea gokituko zait, eta nire hitzak jatea. Nun baiten ikusiko zu, ala ere. Bai, hainbesterainoko, bai. Ez duzula partidu bat narratuko partida ikusi gabe, hainbestera ikusiko. Ez. Tarteko oraindik kuadrillaren legeetan murgiltzen naiz, eta plana hori balin bada onartzen dut baina. Baina esan dut, partida esan barba ikusi barko zula, ez da asmatuko. Hoi zinema kritikari bakarrik iteute. Pelikula kritikatu ikusi gabe. Ara, horre ere zastado bat. Bai, baina ez da guretzat behintzat. Agurtu beharko dugu zuaiz, agurtu beharko dugu gorko saioa, eta hortarako pentsa ze kantutzarra daukagun, esango duzu, hau zein da. Sarreran aipatu dugu, eta norbait pentsatuko du, Astor Piazzolla da, ez. Ez da Astor Piazzolla, Astor Piazzolla oinarritutako omenaldia da, haren musikatik, baina Daniele Di Bonaventura, musikari italiarrak egindakoa, Bandoneoi Jole, jazz musikari erraldoia, eta Piazzolaren 100. urteurrena dela eta duela egun gutxi kaleratu dute kantu hau, Oblivion, ez da egit italiano oso ondo nola ahoskatuko den, baina benetan ederra, gainera Sardiniako orkesta, ganbera orkestarekin grabatutako bertsioa da, eta zinez ederra. Beraz, honekin agurtuko dugu, eta akaso, sortea badut, Oianak behingoz dantzatuko du nirekin pendiente daukagun tangori. Bai, ingo deu. Tartea badaukagu, baietz. Bai. Zait Gurrutxaga, mila esker. Zuk ere tango dantzatu nahi zu gurekin. Nun baiten ikusiko da, edo... Bai. Hau den ikusten ari da jendea. Bai. Kamera hori hortako. Hortarako dago. Beraz ez duzu dantzatuko. Mila esker zuait, eta laiztera arte hartuko dugu bigarren kafea saiontan nahi duzunean 1000 hitzak izango dirata. Eskerrik asko. Goiuri Ezeiza, zu bihar arte? Oiana datorren ostegun arte? Eta zuri entzuleari, Goiuri da biokin eta Mai Gorostiagarekin eta Amaia Resenderekin itzordua bihar, arratsaldeko 4etan, bigarren kafean, naiz irratiaren sintonian izango gara. Gozatu Daniele Di Bonaventuraren Bandoneoi doinu hauekin, Piazzolla 100 urte, gaurko egunez jaio zera.
Keep calm and bigarren kafea.